PlayStation Iru. Hola, Sheba. San Urbano. Norsan Urbano. Uy. Kuriosoa hau. Ona jungo naiz berriro. Pitxin bat 3.000 izango dira, 4.000 beharko ditut, eta... Belar ugari. Nahaztu naiz guztiz, tokiz. Ez? Guztiz nahasi naiz. Berriro kargatzera. Berriro hasierara. Archipie hau zen, Caballero de la Torre. Ea ba. Eta betiko lez, atzetik jungo natzaile, hoi, eta zartakoa. Gehiegi pentsatu gabe, zirt edo zart. Askoz gehiago kentzen dut, eta honen bila pixat. Jodidate ba. Zerbait niretzat. Honek bai tijerate, zer moduz. Igual. Ondo. Ez darreko mina juntzait. Sumatzen dut pixat. Dagoela, baina bueno. Hartu dudanarekin bastante hobeto, ez dakit kantatuko dudan gaur. Atsegin dudan arren, baina tira. Mira, osak entzen diet, pila bat 300. Igual 300 bizitza daukate edo 200 piku. Eta... errex suntxituak. Mila 800. Gutxiago ematen didaten, edo berdin, nik uste berdina ematen dutela beti.
Bai ez, bueltaxka bakoitzean, ba... Naia joan da eta daukat nara negarrez eta hau egiten, o... Lastima. Eta azkenean... Etxekoa gabe... Ohituta dagoenak ikusi gabe... Jodidate denek ba. Hori da nahi nuena. Piedra afiladora. Baina tira. Isa joa. Bimila zazpireun. Igual egingo detena da. Erosi... Gezi gehiago. Eta dragoia akabatu. Lokoak 52 ja, Asko dira. Hola, xa, mira, nola ari zaidan enganchauta. Mila 656. Azkenean ustez behar dudana geztiak direla, nik uste ze laguntza eskatzen. A ber, zenbat lortu ditzaket. Espada bastarda de calidad. Ba, calidad ez da nahi dudana, ez? Shotei. Uchigatana. Probatu behar ditut hau baita ere. Ostra. Hau bakarrik erosi dezaket. You come back alive. Zenbat I need dauzkat? your business. 278. Zenbat kontatu nun behar nituela? 200. Behar nituen... Osa, suposatzen da, kentzen dudala...
Suposatzen da kentzen dudala 70 keziekin. Edo behintzat, baina, karo, 70 kentzen diot, igual dragoiari kentzen diot askoz gutxigo. Imposible cargar, llevas mucho peso. Kuriosoa. Hori zen, Kilig edo Xotei. Antzeko, ez? Eta Uchigatana. Laurogeita hamabost, ken 77. Zeratik entzen dit 77. Hau batefe, bai gaurkoan garaiz etorri zera. Vale, zergatik behar dudalako 16 destreza izango da hori, ez? Minu 16 destreza eta ez daukat. Eta hemen 13 destreza. Espada kurba eta tipo katana. Hau dire espada kurba. Eta hone behar du 13. Eta ni dauzkat. Zer moduz bide batez, tefe. Eta ni dauzkat destreza 10. Eta behar ditut 13. Baina, katanarena ere ez dago gaizki. Keeping a close watch on your belongings, rest assured. Baina utziko ditugu gauzatxo batzuk. Zimitarra utziko dugu, Kilig utziko dugu, Xotei utziko dugu. Talismán de Dios zertarako zen. Un amuleto de metal que parece el símbolo de Dios y que se utiliza para lanzar milagros. Ahora ez dut behar. Eta honek asko pixatzen du, eta ni egia esan ezkutuekin poka kosa. Baina igual egingo duana da aterako dut
Hemen ere ez dago gehiegi pixatzen duen ez errez. Nongoa zara erantzune baduzu nore txafardeo time. Ui, ama. Hori teferi ez. Ni ezagutzen hau zuia. Coger objeto. Eta... Escudo. Ez dago... Brokel ez horrelakorik. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Endaiakoa. Ondo. Hurbil gaude orduan. Just bring me all the Ni souls ezagutzen you hau can and trade with no interest, eh? I can tell you're not gonna last long here. Orduan, espata bastarta hemen jarriko dut. Eta... Ezingo dut hau jarri... Bai. Ez. Zeren hori jartzen baldin badut. Kroketa ez. Atake fisiko 40-87. Eta hau hobetu daiteke. It's simple. And trade with you. Bai... Ondoko herrian... Irunen. Hobetu dezaket arko kompuesto. Behar dut fragmento de piedradura 2. Ba, hori egingo No dut. interest, eh? Lortuko ditut... Lortu beharko ditut... Beste gutxi batzuk. 1000 erosteko, beste 550 uste dut direla hobetzeko. Eta extra batzuk hartuko ditugu maila zigotzeko. 550 ziren, ez da? Eskerrik asko. Mila 555, bostengatik ez gera iristen. Baina ingo dut laborantza pikin bat gehiago. Un pikin. Maila zigotzeko erasoa. Un pikilin. Edo incluso egin dezakena da hobetu arkua 2 aldiz. Izango dire, izango da bastante, 2 aldiz igotzeko, uste dut zirela...
Loto de soldado. Tú sí que estás loto. Vale, ordun, 2051. Baina gero ere baditut arima asko gastatzeko hemen. Orduan, igual bi aldiz hobetu dezaket gezia. Gezi, geno, que nunca se dezi... Zein zen? Zein zen igo behar nuena? Gezia hobetzeko? Dura? Naiz hobetzen. Zenbat gehiago daukazu buruan? Zertaz ari zera? Zenbat gehiago daukadan buruan? Zertaz? I can forge Mejorar arma, arco corto compuesto eta behar ditut fragmento de piedra dura bi. Eta nik uste dut bigarrena direla 6, orduan erosi behar ditut 8. Laborantza ez... Jazta. Nik uste dut 8 behar ditu dela. 2 lehenengo maila igotzeko eta 6 bigarren maila igotzeko. Eta... A ver... Hello. Fragmento de piedra dura, hau da. Lau. Eta beste lau behar ditut. It's a pleasure doing business with you. Soldado desconocido. Esan ditut beste lau. Beste lau dira 2000. Fragmento de piedra dura. Beste lau. It's simple. Just bring me all the souls you can. In trade, Eta beharko ditut. it's simple. Mejorar arma. Arco compuesto. Ok. Do come back alive. I need your business. Eta berriz. It's simple. In trade with yours. Mejorar arma. Arco corto compuesto.
Eta hurrengoa dira. Fragmentos de piedra dura. Bost. Ez dira inbeste. Do come Bai, back bi aldetan alive. egin dut. I need your business. Eta listo. Eta orain. Espero dugu hau nahikoa izatea. Bi alditan hobetu dut eta gutxiago ziren, pentsatzen nuenak baino gutxiago ziren, igual 3 alditan ematen zidan. Bueno, no pasa nada. Dragoia itxengo dugu hemen. Hor dago. Eta hauek a ver zenbat kentzen diodan. Claro, geita, sei. Vale. Eta orain, a ber, dragoiari. Ez dakit 86 kenduko diodan, baina... Menudo error. A ber, agertzen den non baiten zenbat kentzen diodan. Baiatu dut. Igual hemendiko beto. Bai, hemen ez. Eunda 15 izan daiteke? Hori zer dira? Igual buruan eman dio dalako? Ba ez, 80 piko, ez dakit zer, hori azkenean zenbat dira. Zenbat esantzun, 1800 bizitza zeukala esantzun... 115. Osa, izango dire... 20, gezi, ez?
855 olako zerbait, 50. Ja, baina barra eta jo geisten nahin beste, bai. Igual 10 kendu diot. Ez? Igual ez diot egun kendu. Igual 10 bederatzi kentzen ari diot. Amaika, keba, ez diot egun da piko kentzen diot amaika, Horrek esan nahi du ez daukadala nahikoa gezirik. Ez dakit, zer ematen duen, baina ez daukat nahikoa gezirik, Así que abortamos plan. Cagadón. Abortamos plan. Bai, baina pentsatzen un are gutxiago kenduko niola, uste dut. Bai. Gezi gehiago behar ditut. Gezi bastante gehiago behar ditut. Ez dakit zer ematen duen, baina da beste bat ola akatzeko modukoa. Ba, igual albo batera utziko dut hori oraingoz, jarraituko dut juten leno jun naizen tokira. Aurrekoan jun nintzen tokira, iritsi nintzela boss batera. Hemen, bossera iritsi nintzen. Eta bueno, boss hori akatzen baldin badut, horrek emango dit gehiago, eta hola igoko ditut geziak gehiago, osea, arkua gehiago igo, eta a ber, ba. Bai, zeren nagoen bezala beharko ditut, 10 kentzen badu de media, behar ditut. A ber, kentzen baditut 10, behar ditut. Osea, zer zen, 1800 eta 155. Ez. Behar nitun, 180, ez? Buah. Igual bai akatzen nun, bueno, da igual. Hurrengorako, ez dago presarik.
Ez, ze kalkulo egiten ari naiz, gaizki egin aldut kalkuloa ba. Ez, zenbat bizitza zeukan? Mila zortzireun edo 2000 zenbat esan du? Esan dut. Mila zortzireun, horrek esan nahi du, 180 rekin nahikoa dela. Pues he hecho el mongolito. De posible en un Akatu ordón. Ah, pues igual bai, indut tontoarena da posible en un Akatu. En fin. Aurrekoan astuan neukan blokatu nezakela, nitzazkela erasoak. Ja, tonta izan naiz hemen. Ahí sube mandidate. Y la última idea es que no tiene cifra de vida exacta y que el Demon Souls antiguo no se puede matar. Baina gero beste leku batzuetan baietz agertzen da. Ezin da hil hasieran. Hasieran agertzen da dragoia eta hasieran ezin da hil. Nunca vi la barra de salud de los dragones, así que no tengo ni idea de cuánto daño está haciendo, ¿sí? Bueno.
Vale, eskerrik asko. Ez du ajola. Hobetuko dut arkua gehiago. Urrengo txandan. Eta jazta. Akatu naute. Dragoiaren bizitza jakiteko kuriosidadea. Bueno. Ba hori bai, hasieran bai ezin da katu hasieran. A ver, lasaiago joango naiz desesperatzen ari nauz pixa pantalla honek. Eta ez da ona, pazientziakin hobeto ateratzen dira gauzak. Holaxe. Holaxe. Hau da benetan zati okerrena, ez? Vale. Hemen hirukotearen tokia. Hemen ez nauten envenenatzen. Hemen ez dare.
A ver. Hauek oraindik 3 toketan. Eta hau Opa, norbait. Zen... Ona. Bueno. Hori behin iritsita beregana beldurri gabe eta zu pixka batekin kaixo norbait, ongi etorri. Gran garrote,
Pintxalo, pintxalo. Txalo, pintxalo. Aizu norbait esan zenidan zenbat? Zenbat bizitza zeukan dragoi gorriak? 1850? I can Behar dut fragmento de piedra beste bi. No interest, eh? Bai. Very interested. Ez naiz oroitzen nire favoritoa. Mila hirureun da berrogei. Bakarrik? Horrek esan nahi du... Amar kentzen badiot, 134 gezirekin nahikoa izango dela. I can Espada bastarda de calidad. Nik ez dakit nahi dudan de calidad. Txena, aterako dut liburuxka. Berreun bada espada, vale. Ordun. A ver, espada bastarda... Aurkitzen dago inglesez dago. Grey Stone. Strength Adjusted Upgrade. Bino jartzen du Blacksmith Ed. Baldwin ez du egiten. Osea, aurkitu behar dut Blacksmith Ed. Baldwinek ez dit gehiago egiten. Bueno. Ba, orduan, espada bastarda utziko dut dagon bezala. do come back alive. Eta igoko dut azkeneko bezioz huts eta berriz aztera. Ez mesedez. Mercedes. Thou seekest soul power, dost thou not? Then touch the demon inside me. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Destrezak igotzen du... Let strength be granted, so the world might be mended. So the world might be mended. Destrezak igotzen du arkuek egiten duten mina? Edo hau ez du ajola? Potentzia atake eta jazta. Ez du esaten. Bede etorri gera. A por fuerza. Ma destreza behar dut amalau baitare egia da.
to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from... I shall await thine... I am here... Garrote aukendu behar dut. Hau ere begi nahi badut, igo behar dut destreza 3. Eta benetan ez dakit erabili nahi dudan. Hello again. I'm keeping a close... You have a heart of gold. Thou seekest soul power, dost thou not? Then touch the demon and... Ba, suabe hitz egin eta listo. Ez dakit igo nahi dudan destreza. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. 16 esan dut behar ditu dela. Edo 13. Daukat memoria de pez gaur. Nago pixka gaxo, hori esan beharra daukat. Pixka gaxo hori nago. A ber. 13. Bueno, ez da inbeste. Doble katarro hori da. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. 3.000 bederatzireun, 4.000 praktikamente. Yes. I have finished. Eta orain... It's something with... Do come back alive. I need your business. Vale, 200 baditut, ezta? Ui, ze ezpata polita. Berreunda berrogeita 18. Eta aurrekoan kentzen dizkion, demagun 10, ze batzutan kentzen dizkion 9 eta bestetan kentzen dizkion 11. Orduan media gutxi gora bera 10. Dragoi. Apostuak zenbat kenduko diot orain. Amairu? Zagit eman dio da, siquiera. Gutxi gora bera hemen zegoen burua, ez?
Ez diote eman? Orain bai. 12. Aupa ekaitza, ongitorri. Bai, orain begira. 8 biteko, ja, 254. Delitzen dut zaizkian. 255 neuzkanean etorri zera, justo. Amaik 12. Bai, ez zinen urruti. Amasei kendu dizkiot, nerekin aldi baldin bazera, ni katarroarekin nago. Aterekin ari bazera, ondo, dion bezala. Ni katarroarekin nago, estarriko mina, mi, mu. Naiz gai bi sartzeko, ez, bakoitzean. Denbora gehiago jolasteko lanera ez bazoaz. Lanera joan naiz. Baina kanzelatu didate entrenamendua. Ez zegolako jende nahikorik. Eta horregatik etorri naiz lehenago. Konpra pixkat egin. Eta lehenago bueltan. Bederatzi, Igual geroz eta hurbilago, geroz eta hobeto. Hor hurbil 11, Buah, chaval, cagadón. Bai, mesedez. Berriz cagadón. Gastatuko ditut zera guztiak, jo gabe. Ez dakit jodio dan, jarraituko du lehengo estrategiarekin, ze geldituko naiz bestela gezi gabe. Hor bai, 13, 12 izan dira hori. Ez da oso ondo ikusten. Cagadón el Lorzas. Zabeno sentitzen dut aspergarria izango da, baina tira. Gamer batek horrelakoak egin behar ditu. Bire igo dudala. Igo ditut geziak 3. maila arkua barkatu. Barra ikusi diozute? 15 kendu diotor. Igual bai dela hurbiltasuna, Hurbildu eta besarkatu iezadazu, dragoi. Horre ere barra agertu zaio. Gauza asko. Denbora desente dugu ikusteko, Horrela jarraituta 200
Osea, 100 baino gutxiago izango dira. 16 hortan, ez da? Bost? Holako zeo zer, nik uste ari naizela kentzen. Urbila OJ. Amabi hor. Horrez dakit zenbaki izan den. Bera, printzipioz... Ze esan dugu, 140 gezi. Demon Souls, Bira atzeko gaztelua dena karratuz betea. Gora Blender. Ni medio detalle. 134 ez da bat faiatu gabe. Baina gutxiago izango dira, zen uste dut 16, 17 naizela kentzen hurbiltzen denean, ez? Gora, Blender! Gazto txapelek esango luken bezala, Gender Blender, que no? Gender Blender. Bai ez, 17 edo lagari naiz kentzen. This is Dragging On. Dragon. Ez nago oso ziur 17 edo 15 diren. Batzutan 13. Hirurogeita hemezortzi edo. Edo ze Japoniako garaia. Edo garaia. Bueno, hor, seguraski eman diot. Joan behar, Inktober egin behar duzu. Egunero zerbait marraztu. Da Inktober. Publikatuko dituzu edo? Argitaratuko dituzu? Tintarekin. Con tinta de... Nola da? Con kartutxo de tinta zailago egiteko, ez? Eskuz, baina hartutak tinta kartutxo bat impresorakoa. De calamar! Bueno, ba, animo horrekin, animo ez, disfrutatu. Hori disfrutatzeko da nik uste ez. Disfrutatu. Batez ere ondo pasa horrekin. Eta egongo gera urrengo batean. Ea itzultzen zarenerako, bihar, etzi edo dena delakoa dragoia akatu dudan. Igual hemen nabil oraindik. Oso ondo... Gero arte, ekaitzo. Berrehunda sei gezi. Ezin dut kantatu, ez tarriko mina du. Zema bizitza gelitzen zaio. Baki, kontatu duen horrek. Aio, aio.
Edo garaiko bizitza. Erdiak enduko nion jada, ez? Hor nik uste faiatu dula, ez dio dala eman, pixkate gerio itxuen behar nun. Hor bai, gauza ez dago largi, zenbat kendu diodan. Bai. Ez berdintzen duzu. Hori bai, pixua jaitsi zait pilo bat, Hor bai, jodio, agertu da. Laurden bat faltan. Barran ikusten duzu. Kaka egiteak laguntzen du. Korrezio dugu. Nola kaka egiteak laguntzen du. Pixua galtzen, bai. Ez neska, geziak botatzen. Gezi bakoitza 0,1, orduan nitun 20 punto pixo. 20 piko edo, lo que sea. Ba, ekaitza heldu denean 260 nitun. Gutxi gora bera horra hasi naiz. Pixka lehenago, zego edukiko nitun 280 edo lako zerbait. Osa, igual orain dira 100. A ber, uste hemen jartzen duela, dragoiak zenbat bizitza dauden. Nere liburuskan, esan nahi dut. Mila 340 liburuskan. Bi pipa. Ba pipa. Ezin zaila asko gelditu. Mila 340.
Eta bota dizkiotia 100. Ez, kontatzen ari du. Mina kontatzen ari du, agertzen da hor gainean. Mesedez ez. Zema minutu animazio berdinarekin. Nik barra nahiko beltz ikusten dut. Ah, mira. Hortxe do. Zazpimila eta piko, ez? Nitun Amaguchi, Yamaguchi, zakiz eman ditut. Ba, 7.000 luze, 7.000, igual 7.000 zazpireun da algo, zerbait. Boi, izateko zerbait, osa izan da luzea, baina etzen zaia. Osa zen estatistikak igo, eta geziak erosi. Talitu. Thou seekest soul power, dost thou not? Then touch the demon inside me. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. Art thou done? Hello again. I'm keeping... You have a heart of gold. Don't let them take it from... I can forge weapons. No interest, eh? I can Tengo tell. ganada. Alma de héroe desconocido. Thou seek then soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, Uy. withdrawn from... I shall await thine return. Gutxigatik slayer ez of naiz demons. iristen. Kauen sos! Beste bat konsumidu behar dut. Thou seekest then soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. Art thou done? Bai, May neskatil. thine strength Orain ez dakit. Mendi jarraitu. Venga. Hau ja hasi nintzela pixka bat. Zer du dire? Ia zazpiak. Zazpi territan afaltzera eta agian gero itzuliko naiz berriz. A ber, horrek ez dit eman. Peña honek ez dakit erasotzen didan, nik ez badio zer esaten. Orain askoz gehiago kentzen du, txakur gehiago zeuden, ez? Barregin. Ba, hemen herri honek dakidana da ja bihurtu naiz ezin du defendatu honekin. Lastima. Ba, defentsa gabe. Bai, eren sugea akatu dut. Sekulako susto eman dit, honek. Eta, sin más, gauzatxo batzuk hobetu ditut.
Zapapig. Bai. Ziporrek. Lástima. Baina ras. Ai. Ras. Aurre eroriko alda. Ostra. Zera gizon. Zagit, nik kaso egin diot mamu horri. Ez da izango denborarekin itxi egiten den horietako bat, ez da? Eta nola, igo behar nahi hortik ba? Mendik? Ez, mendik etorri egin naiz lehen, no? Lazo horrek nitaz barra egin du. Ah, bale, men. Berria. Ostra, hori izutzko salamandra, nola esaten da? Charmander. Hemen ez dago ezer, ezta? Charmander, char.
Charmander gehiago. Ia, nahi sortik atetzen, Shoot and bang. Gutxigatik ez ditut akatzen, Nik uste horbera ezin naizela jaitsi, ezta? A ver, señores. ¿Qué me proponen? Hola, bye. Vamos a hacer. Bazpanik begiak dituztenak. Al madero desconocido. Eta hau izango da ona errexago igotzeko. Vale. Hori desblokeatu gelditzen da, ezta? Ba, bingo bango. Igual, holako tokitan. Zaz! Batzutan salto egiten du. Mira nola heltzen zaidan. Hau ezin da auspotu. Zaz? Nahi gabe jo ditut horiek, azkenean katana hau oso luzea da. Zestuz! Zestuz nahi! Hidradura grande, hori behiratu beharko dut eta zer egiten duen. Zer egin eraiki dezakedan, o zer egin dezakedan horrekin. Uf! Ale, paseon, ondo izan, arte.
mina egiten dio, eta aldiz besteak ni hostias, Sí, hombre. Igual korrika pasa behar nuen. Eta orain, toki hontara berriro sartu gabe, ezingo dut, ezta? Qué pena. What pennies. Vale, kontutan hartzeko aurrengo. Ostras, tú. Berriz lehenko tokira. Erori naiz. Pentsatzen nuen albo batetik junintekela edo lako zer. Baina dirudienez, ni huevo. Ez dakite ez da nondik etorri zaien hori. Honek ere kentzen die? Holaxe. Eta berriz. Horrela. Que no se empanan. Paquetes. Ahí ama. Paquete ni. Escudo de acero. Tani horra igual naiteke. Nola bai. Igual beste toki batetik jetxita. Hor Charmander batzu daude.
Ze gaizki egiten ari nahi zen. Bai. Eta hola. Los salamandros. Charmandersak. No dicen mendik igo, ezta? Edo bai. Piedra afiladora de Ed. Beste gizontxo bat. Hierba de la media luna. Badago zerbait. Eta harimana. Girar manivela. Eta ura eroriko da edo zerbait, eta beko sua kenduko du, ez? O nola da eko hori. Hori zen pentsatzen nuena. Hau, lehengo tokia da, baina sua hemengo jantzagon uste. Suaren zonaldea. Hemen ere, kendu da? Ez. Anillo de resistencia al veneno. Interesgarria. Imagino itzultzen naizenean sanguijuela akatu dudan pantailara.
Hor behintzatola, erasotzen badidate. Behintzat ezen benenatzeko edo zailagoa izateko, ez dut ni hostias ikusten hemen. Horrek sua botatzen du. Argi zegoen. ¿Qué pasa, loco? Bota berriz. Men ikusiko al nau. Xo de xente que no dite, Jiji, jojo. Notza handiagorik ez dago. Nexon aldez. Hau zer da? Ai ama, Frodo. Ui. Ai, ai, ai. Spider-Man de remendik egongo da. Men antzemango alditu. Lehenengo armak. Hau mugitu beharko da. Nola batxe. Ui, ama. Chris. Zer da, Chris? Gauza gehiagik ditute soinean. Chris? Chris da... Espada recta. Baina txikia da. Daukat bi eskutan. Espada... Behar dut amasei, zer da hori? Txuleta begiratuko dut, inteligentzia zer da hori? La espada de Chris. Hori da... Magia. Amasei magia. Batzurrupatzera, ez dit interesatzen. Gordeko dugu unea iristen denean. Bitartean... Ba, hori, hau ez dakit. Igual honekin. Bat igotzeko eta bestea jaisteko. No se puede usar. Bagoaz.
Ez ezagun eruntz. Trampa izango aldao. Trozo piedra araña. Ai, ama. Onaino iritsi. Beste bos batean akatua izateko. Suposatzen dut. Holako beste bat, ez dakit zer. Hor begi batzu daude. Badauka ez arma itxura. ¿Sí? Vale, berriz. Mugitu besterik. Araña acorazada. Ba, holaxe. Araña acorazada. Tomar por culo. Es gata y araña. Arañame el corazón. Zortzimilla seireun.
I can fort. You come back alive. Thou seek the soul of the mind, key to life's ether. Ah! Soul of the lost. Gutxigatik ez daukat. Thine return. Slay, I am here. Mini laborantza. Mailatxo bat gehiago igotzeko. Eta honekin beste maila bat igotzeko baina, ba, emango dit. Katana ere igo dugu. Satsuki! Thou seekest soul power, dost thou not? Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. Superfuerza! Art thou done? Hello again. I'm keeping... Eta zeutziko ditugu. Chris hau ez du nahi. Zapapiko ez du nahi, Cestus ez du nahi. Eskutuak... Ez ditugu behar. Anillo resistencia a los cortes, anillo resistencia al veneno. Bueno, hau utziko dut. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Eta... Zortzireun da piku. It's simple. In trade with your soul. Behintzat ez gastatzearren, ba... Hau betuko dut. Eta... Do come back alive. Itzuliko naiz toki berera. Hemen. Eta bertzer dagoen aurreruntz. Egia esan fijatu naiz orain arte kenduta bos hori akatu dudanean. Bueno, 7 erdiak, Igual afaltzera eta gero beste sesio bat egingo dut. Bai, hori da. Afalduko dut eta gero afaldu ondoren igual beste sesio bat, ordutxo bato, bederatzite, bueno, igual pixka lehenago. Ba hori, ez dakit iritsi nahi zen boteretsuegi edo zer gertatu den, baina nahiko errez. La araña esta. Bere aurrean jarri naiz eta zart. Alma 27. Eta egia esan, bueltaka pantailatik eta lortu ditut 2600 arima edo lako zerbait, baina total, zea jola du.
Itzultzen naiz landareak lortzen ditudan tokira, eta bi junda etorritan lortzen ditut 2000 hoiek, gutxi gora bera. Hola, xe. Afaltzera noa, eta igual etorriko naiz beste ratotxo bat. Hemendik ordu pare batera, edo olako zeo zer. Aio!